Listo. Egun on guztioi, ongi etorri. Gaurko diputatuen kontseiluan hartutako hainbat erabakien berri emateran atorkizue, bi erabaki nagusi hartu ditugu gaurkoan eta hoien berri emango dizuet. Lehenengoa, Eibarko ospitalean 3. solairua lagatzen digute gizarte politiketako departamentuak zuzenean kudeatzeko, hori lehenengo erabakia izango litzateke, eta bigarrena, nekazal arloan ustiapenak sustatzeko diru laguntzei inguruko berri bat. Lehenengo erabakiari dagokionez, Eibarreko ospitalean 3. solairua Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeatuko du, lagapena egin du Osakidetzak eta guk gaurkoan onartu egin dugu eta prozesu administratiboa martxan jartzen dugu. Lehenengo ospitalea da Euskal Autonomia Erkidegoan gizarte politikako departamentu batek gizarte zerbitzuek zuzenean kudeatuko dutena. Aurrera pauso importante bat da hau, bai. 3.000 metro karatuko espazioa da, bertan 2 unitate soziosanitario jarriko dira abian, bakoitzak 24 plaza izango dituelarik. 3,1 milioi euroko inbertsioa egingo du Gipuzkoako Foru Aldundiak egokitzapenak egiteko bertan, eta 2 erakundeen arteko elkarlana egingo da. Osakidetzarena alde batetik eta beste aldetik Gipuzkoako Foru Aldundiarena. Aurretik orain arte 100 plaza geneuzkan, horrela, soziosanitarioak, 71 plaza Donostian, Gurutze Gorriak kudeatzen duena Matia kalean, eta beste 27 plaza soziosanitario Zumarragan Argixaon hain zuzen ere. Erabaki honekin plaza kopurua handitu egiten dugu beraz, eta lurralde oreka bermatzen dugu. Arreta zerbitzu honek edo arreta sistema honek zer bilatzen du edo zer du helburu? Baude pertsona batzuk Osakidetzako laguntza behar dutena, baina baita ere gizarte zerbitzuetakoa, ospitalean ingreso bat eukitzen baldin badute edo egonaldi bat eukitzen badute, alta ematen zaienean ezin dute etxera joan edo ezin dute ospitalean jarraitu edo ezin dute ez da ere egoitza batean jarraitu, eta beraz, Eibarko ospitale honetan zerbitzu integral bat emango diegu Osakidetzaren aldetik eta baita gizarte politikako departamentuaren aldetik. Hospitalizazio bada gizarte zerbitzuen laguntzarekin. Aurrerapen handia da, denboran mugatua da eta baliabide bikoitzak edukiko ditugu, material aldetik eta baita ere giza baliabideen aldetik, Osakidetzako zerbitzuarenak eta baita ere gizarte politikako zerbitzuarenak. Nioen bezala beraz aurrerapen handia da eta etorkizuna horretara doa, eta honekin ere bai honekin indartu nahi dugu gure apostu bikoitza, Gipuzkoako Foru Aldundiaren apostu bikoitza, alegia ekonomian beti jartzen dugu azpimarra, eta ekonomia suspertu egin beharra dago, besteak beste gizarte zerbitzuak indartzeko eta gure pertsonak babesteko. Eta ildo horretatik jarraituko dugu lanean baita etorkizunean ere. Bigarren erabaki nagusia, nioen bezala nekazaritza ustiapeneko diru laguntzekin zerikusia du, 2,55 milioi euroko diru laguntzak onartu genituen eta hauei gehikuntza bat egingo zaie gaur hartutako erabakiaren arabera 0,51 milioi euro gehiagoko laguntza onartu dugu, 3,0 milioi euroko diru laguntza izango delarik guztira. 152 eskari onartu dira, aurtengoan, Europar Batasunak 153 finantzatzen du, 153 finantzatzen du FEADERren bitartez. Laguntzen diran lan ildoak zeintzuk dira, ustiategien modernizazioa, kudeaketa eta errentagarritasuna hobetzea dute helburu, ustiapeneko ahalmena handitzea, ingurumena eta iraunkortasuna zaintzea, eta abereen higienea eta ongizatea hobetzea. Garantzia handiko diru laguntzak izaten dira lehen sektorearentzako ondo funtzionatzen dute eta horregatik gehitu dugu kupuru hau. Helburua zein dute, esaten nuen bezala, lehen sektorea indartzea, enplegua eta kalitatezko produktuak sortzea eta landa eremua sortzen den ekonomiari merezi duen indarra eta aitortza egitea diru laguntza honekin aurrekoa gehituz edo indartuz. Honekin gaurko erabakiak gazteleraz laburbilduko ditut, bai. Decía que hemos adoptado 2 decisiones
importantes en el Consejo de Gobierno de hoy. La primera tiene que ver con la planta sociosanitaria del Hospital de Eibar. Es el primer hospital de Euskadi que tiene una planta dirigida o gestionada directamente por un departamento de política social de una diputación foral como es la nuestra. La segunda tiene que ver con la línea de ayudas que se ve reforzada en relación a las explotaciones agrarias. El primer punto, por lo tanto, Osakidetza ha decidido concedernos la gestión de la tercera planta y nosotros con la decisión que hoy hemos adoptado hemos aceptado esa concesión y vamos a poner en marcha ya el proceso administrativo para que a mediados del año 2020 pueda estar en funcionamiento. Es una planta de un hospital de Osakidetza que va a estar gestionado directamente por el Departamento de Política Social. Va a tener 2 unidades sociosanitarias, cada una de ellas con 24 plazas, que verán incrementadas las plazas que hoy en día ya tenemos en Guipúzcoa, que son 100, 73 de ellas en Donosti, en la calle Matía, gestionadas por la Cruz Roja, y 27 plazas en Zumárraga, en Argixao. Por lo tanto, incrementamos el número de plazas y también equilibramos el equilibrio territorial. Estas personas van a tener una atención doble, por una parte de Osakidetza y por otra parte también de los servicios sociales. Los perfiles de estas personas son principalmente personas que requieren, por lo tanto, de una atención tanto de Osakidetza como del Departamento de Política Social. Son personas que reciben el alta hospitalaria y que no pueden ser atendidas ni en casa ni en centros residenciales, por lo tanto, pues necesitaban un acercamiento tanto de médico como también de los servicios sociales y se les dirigen estas plazas especializadas directamente para ellos. Por lo tanto, es un trabajo conjunto y es un paso adelante muy importante. Por lo tanto, la doble apuesta que realizamos desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, por una parte de reforzar lo que es la economía, que es lo que permite luego responder bien a las necesidades sociales del territorio, pues seguimos haciendo hincapié en ese aspecto. Por otra parte, la segunda decisión importante que hemos adoptado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con las explotaciones agrarias, con las líneas de ayudas que se les dirigen. Hasta ahora teníamos aprobado una línea de ayudas de 2,55 millones de euros. Con la decisión de hoy hemos ampliado esta línea de ayudas en 510.000 euros. Hemos recibido 142 solicitudes y el 53% viene financiado por los fondos europeos FEADER. ¿Cuáles son las ayudas que se realizan desde la Diputación Foral de Guipúzcoa? ¿Para qué se destinan estas ayudas? Para la modernización de las explotaciones, para su mejora, para la mejora de la higiene de los animales, para una mejor gestión y rentabilidad de esas explotaciones. Son ayudas que tienen mucha importancia y nosotros queremos poner en valor el trabajo que realizan y también la importancia de la economía, la importancia que tiene en la economía el primer sector. Por lo tanto, con la decisión que hoy adoptamos, también reforzamos este área. Galderaren bat edo izango bazenute, gai honen ingurun edo bestelako gaien inguruan, erantzuteko prest naukazue. Bai, egunon. Ez dut oso ulertu perfila, hau da, ospitalean egoteko zeharazo dute, edo ja ez dute behar horrenbesteko harretarik eta etxean ere ez ditu zehartatu, beraz, bitarteko zerbait izango litzateke? Bitarteko zerbitzu bada, hori da. Hain zuzen ere, badaude pertsona batzu, perfil sozial badaukatena, edo behintzat gizarte politikako departamentutik atendituak dianak edo hartatuak dianak, ebakuntzaren bat edo izango balute adibide bat ipintzeko, ospitalera bideratzen dira, eta alta ematen zaienean pertsona horiek ez daude oraindik ondo ez etxean egoteko eta ez da ere egoitza baten egoteko ere. Oraindik behar dute atentzio bat gizarte zerbitzuena eta baita ere ospitalekoa edo ospital ingurukoa eta beraz plaza hauek horretara zuzenduta daude. Adibidez, bazterkeria egoeran dauden pertsonak, ezin diranak leku oraindik ere Osakidetzaren zerbitzua behar dutenak eta leku aprobos bat behar dutenak. Edo buruko gaixotasun bat eduki dezaketenak, ezin dutenak egoitza batera joan oraindik ere Osakidetzaren esfortzu handiagoa behar dutelako edo, pertsona horiei zuzentzen zaizkie plaza hauek. Hobekuntza bada zerbitzuan. Egoera bat balute etxera joango lirateke, ezta? Osasun egoeragatik esan nahi dut. Osasun egoeragatik eta gizarte zerbitzuen laguntzarik ez balute behar, etxean egongo lirateke, etxeko laguntza batekin eta horrelako pertsona batzuk badaude oraindik ere, baina behar gehiago daukatenean, etxean atendituak ezin direnean izan, edo egoitza batean ere ez,
plaza hauetara bideratuko lirateke. Aipatu duzu denbora muga dagoela, zen muga da, norberaren araberakoa, ala badago muga orokor bat? Ez da denbora mugatzen, ez da muga bat jartzen 2 astetakoa edo 4 astetakoa, baizik eta beharraren arabera. Esan nahi dudana da, mugatzen denean denbora mugatua dela, esan nahi dudanean da, ez direla hor bizi guztirako geldituko, baizik eta denboraldi baterako dela. Beraien beharrak irauten duen denbora aldi horretarako. Ez dago muga bat, finkatuta ez da gutxiago ere, baizik eta beharraren araberakoa. Baina da, etxe bizitza bat bezalakoa, ez ospitala bezalakoa. Ospitale bada, baina, Eibarko ospitalea da, bai? Eibarko ospitalea da. Hor, solairu ezberdina daude eta 3. plantea zuzenean kudatuko du gizarte politikako zerbitzuak. Hor, ospitale bada, sendagileek, erizainak eta bar badaude, baina daude gizarte politikako departamentuko langile bertan lan egiten dutenak, agian bazterkeria egoeran daudelako pertsona horiek eta behar dute arreta berezi bat, baina baita ere frogak behar dituzte oraindik egin, osasunekoak eta bar. Perfil berezi bada. Oraindik gu badauzkagu pertsona perfil hori daukatenak, baina oraindik igual egoitza baten daudenak eta horiek behar dute hobekuntza bat beraien arretan eta horretara zuzenduta dago hau. Gaur egun 100 plaza baditugu, baina ikusi dugu hobekuntzarako tartea bazegoela eta apostu horri eutsi diogu. Guk leno uste dut esan dudala, baina lehenengo ospitalea da zerbitzu hori emango duena, kudeatuko duena hain zuzen ere zuzenean gizarte politikak eta da perfil horretako pertsona badaudenak. Ospitaletik irtetzen diranean oraindikan ere beharra badutelako, baina ezin direla etxean egon edo egoitza batean, behar berezia dituztelako gizarte zerbitzuekin zerikusia dutenak. Lehenengo ospitala Gipuzkoan ala EAN. EAN. Bai. EAeko lehenengo ospitalea da, zerbitzu hau eskainiko duena. Zuzenean gizarte politikako departamentuak kudeatuta. Azkenean berrikuntza bada, berrikuntza horretan gabiltza murgilduta. Yo antes de esto le quería preguntar si nos podría aclarar, por favor, sobre el tema de la fiscalidad para las rentas irregulares que se ha dado en Vizcaya, que aquí la Diputación ya dijo con un comunicado que no iba a modificar. ¿Esto había alguna diferencia antes o entre Vizcaya y Guipúzcoa, me refiero? Había un tope de 300.000 euros. Un tope de 300, tanto en Vizcaya como en Guipúzcoa, efectivamente, en los dos territorios. Pues en Vizcaya se ha eliminado ese tope y en Guipúzcoa nosotros lo vamos a mantener. Beste kontu bat, Hondarribiko Zaldunbordako proiektua dela eta udalak atera du ohar bat esanaz legezkoa dela, onura batzuk ekarriko dituela, ekarriko lituzken kalteak edo leuntzen saiatuko dirala eta bar. Nik ez dakit diputazioak honetan eskumenik baduen zerbaitetan, baimenen bat eman behar ote duen, eta eragina izango duelako ez bakarrik Hondarribian, baizik eta inguruko eskualde osoan baduen neurririk jartzeko asmorik. Non dago Aldundia kontu honetan guztian? Ez da gure eskumeneko kontu bat, ez da gutxiago ere. Ez da gure eskumeneko kontu bat. Horre oharra atera du Hondarribiko udalak eta aurreko batek galdera egiten zian horren inguruan eta horrelako erabaki bat hartzen denean nik adibidez hemen Aldundian lan egiten dudala eta horretik beste arlo batzuetan ere bai, txosten juridiko, tekniko, ekonomiko eta bar asko lantzen da eta horietan oinarrituta hartzen dira erabakiak, ez? Gipuzkoako Foru Aldundiak zure erantzunari erantzuten, Gipuzkoako Foru Aldundiak ez du zerikusirik horretan ez da bere eskumeneko kontu bat. Horre ez. Ez dakit zerbaitetan pentsatzen ari zean zehazki. Gauza askotan. Galdetu. Bai, Zaldunbordara iristeko esatratako egin behar diren errepideak eta bar, hor ere ez du ez egin behar Aldundiak. Dena Hondarribiak egingo du. Galdetzen ez dakit, Zaldunbordako eremua gaintxurizketa aldamenean dago. Bai. Nik ere detaile gehiago ere ez dakit, Zaldunborda dago gaintxurizketa aldamenean, pentsatzen dut proiektu hori martxan jartzen denean aurreikuspen horiek ere egiten dirala, baina Gipuzkoako Foru Aldundiak momentuz ez du inolako azterketarik egin zentzu horretan, ni dakidanik ez. Markatu? Beraz, mesedez. Bai.
No es competencia de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Cuando un ayuntamiento toma una decisión de esas características siempre se basa en informes técnicos, jurídicos, económicos y demás para garantizar que la decisión que se vaya a adoptar cumpla con todos los requisitos legales, económicos y demás. En ese aspecto nosotros no tenemos ninguna competencia y no tenemos prevista ninguna actuación. Besterik? Ez. Listo. Eskerrik asko guztioi.